Beno, bideo honetan ikusiko dugu Pitagorasen teoremaren aplikazio bat. Kasu honetan, Pitagorasen teorema erabiliko dugu hipotenusa kalkulatzeko bi katetuak ezagututa. Hau da, emango digute triangelu zuzen bat, eta triangelu zuzen horretan bi katetuak emango dizkigute eta hipotenusa kalkulatuko dugu. Hau da, hurrengo trianguluen banda kalkulatu aldez ezaguna. Eta ikusten dugu triangulua, hau ematen digute, angilu A, B eta C, eta aldeak katetu hau 6 cm nortzen du, beste katetua 8 cm, eta eskatzen du alde hau. Triangelu zuzena da, angelu bat zuzena delako, eta bi katetua ematen dizkigute. Orduan, B katetua da 6 cm eta C katetua da 8 cm, eta hipotenusa kalkulatuko dugu, gogoratu hipotenusa dela A. Horretarako triangelu zuzena denez, Pitagorasen teorema erabiliko du. Gogoratu Pitagorasen teorema esaten du hipotenusa berbi berdin katetua berbi gehi beste katetua berbi. Hau da, A berbi berdin B berbi gehi C berbi. Eta orduan ordezkatuko dugu, B ordez 6 jarriko dugu eta C ordez 8 eta kalkulatuko dugu. Hau da, A berbi berdin B berbi, B ordez 6, 6 berbi gehi C berbi. C ordez 8, hau da, gehi 8 berbi. Eta orain karratu hauek egingo ditugu. Orduan hemen karratuak eginda, A berbi berdin 6 berbi 36, gehi 8 berbi 74. Batuketa hau egiten dugu, eta gelditzen da A berbi berdin 36 gehi 74, 100. A berbi berdin 100. Orduan, orain, karratua kentzen da beste aldean errokarratua jartzen. Bai, bigarren mailako ekuazioa bezala. A berdin 100aren errokarratua. Eta jartzen dugu positiboa bakarrik, ze neurketa bat denez negatibo ezin da. Orduan, A berdin 100 zenbakiaren errokarratua. Orain, 100 zenbakiaren errokarratua egiten dugu, buruz edo bestela kalkulagailuz, eta ja lortzen dugu A berdin 10 zentimetro neurtzen du hipotenusak, gogorat ezaztu unitatea jartzeko, bai, eta zer kalkulatu dugu 10 zentimetro neurtzen du hipotenusak. Beste adibide bat ikusiko dugu orain. Orain, adibide honetan zer ikusiko dugu? Pitagorasen teorema erabiliko dugu, kateto bat kalkulatzeko. Hipotenusa eta beste katetoa ezagututa. Hau da, emango digute triangelu zuzen bat, kateto emango digute baita ere, eta hipotenusa ere emango digute, eta kalkulatu beharko dugu beste katetoa. Adibide, hurrengo triangulua emanda, kalkulatu aldez ezaguna. Eta hemen daukagu triangelu zuzena, angelu zuzen bat daukalako. Hipotenusa alde luzeena da, angelu zuzenen kontraldea, 8,2 cm neurtzen du, eta kateto batek 6,4 cm. Adibidez, hau. Hau da, hipotenusa 8,2 cm neurtzen du, eta kateto batek 6,4 cm. Orduan, A, gogoratu hau dela hipotenusa 8,2 cm, eta B, katetoa 6,4 cm. Eta beste katetoa kalkulatuko dugu, ze. Hemen daukagu berriro. Pitagorasen teorema, hipotenusa berbi, berdin katetoa berbi, gehi beste katetoa berbi, edo A berbi, berdin B berbi, gehi C berbi. Orain ordezkatuko dugu, A ordez jarriko dugu 8,2, B ordez jarriko dugu 6,4, eta C kalkulatuko dugu. Hau da, A berbi, hau da, 8,2 berbi, berdin B berbi, hau da, 6,4 berbi, gehi C berbi. Orain, hurrengo pasu izango da, karratuak egitea. 8,2 berbi, 77,24 berdin, 6,4 berbi, 40,86 gehi C berbi. Orain ekuazio honetan, 40,86 bestaldera pasatuko da kontrako signorekin. Dago batzen, orduan bestaldera kentzen pasatzen da. Hau da, 77,24 ken 40,86 berdin C berbi. Orain kenketa hau egiten dugu. 77,24 ken 40,86, 26,28 berdin C berbi. Eta orain karratuak kendu behar dugu, aurreko adibidean bezala, alde honetan errokarratua jartzen. Hau da, C izango da, 26,28 zenbakiaren errokarratua. Orain errokarratua kalkulagailuz egiten dugu. Eta kalkulagailen emaitza begiratzen dugu, eta zehatza ez denez, biribiltzen dugu bi zenbaki hamartarrarekin. Eta kasu honetan C izango da 5,13 cm neurtzen du katetuak. Eta hemen daukagu ja erantzuna. Agur.